Buktegiko audioak. David Bulderren Nire arreba. Jose Mari Karrerek irakurrita. Gogoratzen nire arreba. Zenbat akats egin ote zituen inoiz kliskatzen ez zituen begioiekin. Ezingo nuke asmatu. Zindagizut, zure pentsamentua asmatzeko gauza zen. Zure bizitza, zure arimaren sakona, begirada bakarrean. Agian bere burua biluzten ari zen, zera esanez. Hemen naiz, ni naiz. Zeurea naiz, nirea den oro, ikusten duzun guztia. Behar bezain zorrotz begiratuko bazenu. Inoiz ez nintzen gauza izan. Gure bizitza burko borroka bat zen. Tapakiaren ondoan zutik, biok eskutik helduta prest. Artean esnezko hortzak zituen, berandutxo bere adinerako. Eta kuterra eskuan, nire bizikletaren gurpilak ebaki zituen. Eta nik ezin barkatu. Itxu geratu zen 5 urte zituela. Logelako lehioan zutik, kontatzeko berari zer ikusten ote nuen galdezka. Pareko etxeak azaldu nizkion, bidezidorraren ondoko belardila. Bisagrak erdoildutako atea betiko irekita, beti aitak noiz konponduko edo. Eta hantxe geratu zen, geldirik, une batez. Uste nuen bere buruan irudiak sortu nahian zebilela. Orduan, zera bota zuen. Dir-dir ari diren izartxoak ikusten ditut. Eguberrietako arbol argiak dirudite, urruneko lehioetan. Kolore biziko harriak dituzten eraztunak laranja eta mostaza koloreko planeten inguruan egaz. Tigre marradun arrain handiak ikustitzaket, arraintxo urdine eta horiak harrapatzen. Guztia izatx, egal eta burbuila. Pareko etxe grisei begiratu eta gortinak itxi nituen. Etxeari zu eman ziona 10 urte zituela. Kanpoan nintzen, eskaut taldearekin kanpatuta. Suhiltzaileak esan zuen ohean erretzen aritu zela. Zaharrak berri neure artean. Katua eta gure ama sutan erreziren, eta aitak berarekin eraman gintuen landa aldera. Londresera bueltatu zen, guri beste etxe bat topatzera. Ez genuen inoiz gehiago ikusi. 13 urte egin zituenean, guri izebaren lorategiko putzuan erori eta burua utzi zuen. Asko edaten zuen. Sendatzean, bista bueltatu zitzaion, naturaren kasualitatea guztiek ziotenez. Orduan txesan zuen ez zuela inoiz gehiago begirik itxiko. Esaten nion, zuzen begiratzen zidanean, begiak zabal-zabalik eta urtsu zeuskalarik. Erori zen putzuaren tanker hartzen niela. Gustatu egiten zitzaion hori, barra eragiten zion. Gimnasia irakasle batekin bizitzera joan zen 15 urte zituela. Gihartsua, gizona. Lana galdu zuen guztia azaldu zenean, eta zin izan zuen beste bat topatu, ez behintzat tankera horretako herri txiki batean. Guztiek zuten besteen berri. Nire arreba ordea, burua zutik, tinko, maite minduta zegoela zioen. 5 urte egon ziren elkarrekin, harik eta egun batez gizona petraldu zen arte. Lepa gainean eman zion gimnasiako apareilu batekin. Gorputzaren eskuineko aldea geratu egin zitzaion, 3 urte bota zizkioten. Eta 15 hilabetean kalean zen. Apur bat geroago ikusi genuen. Ligaz kanpoko futbol talde bat entrenatzen ari zen. Kornuelleseko kostaldeko herri batean. Ez dut uste tipoak nire arreba zagutu zuenik. Arreba asko gizenduta zegoen, denbora guztian gurpil aulkian egotearen poderioz. Horratzak sarrarazten zizkidan, eta eskuineko eskuan zigarroak itzaltzeko eskatzen. Barrez lertzen zen ez baitzuen minik ematen. Ezkerreko eskua ona zuen ordea. Borroka libreko partidak jokatzen genituen. Nik 2 eskuak erabilieta, hala ere, irabazi egiten zidan. 32 urte zituela lurperatu genuen. Izeba eta bilok, bikariluak eta zulo egin zuen gizonak. Esan zuen ez zuela errausterik nahi. Hilkutxa merkea nahi zuela, arrak berehala irits zitezen. Esan zuen ideia hori gogoko zuela, baina nik uste katuari eta gure amari gertatutakoagatik zela.